Gaur egungo hezkuntza ereduaren aurrean hezkuntza sistema sozialista aldarrikatu zuten pasaden astean ikasle abertzaleak. Gaur Nafarro osoko 80 klaustrok babestuta greba eguna Nafarroko hezkuntza publikoan. 2022ko errenta kanpainako neurri fiskalen bidez 156 milioi aurreztuko dira Nafarroan aitorpena egiten dutenentzat. Nafarroko gobernuaren herritarren arretarako bulego berriak apirilaren 26an irekiko ditu ateak Iruñako erdigunean. Zumar autoktonoa Iruñera itzuli da, grafiosiarekiko erresistenteak diren 120 alerekin. Hirigintza gerentziak astelehenean aztertuko du Azpilagaina hegoaldea urbanizatzeko bigarren faseko obren esleipena udaberrian hastea aurre ikusten da. Baztango mugarki kirol instalazioak publikori ireki dizkio ateak. Baztango Udalak eta Zederna Garalurrek bertze behin antolatu dute udaberriko feria Elizondon apirilaren 14an. Gaur egungo hezkuntza ereduaren aurrean hezkuntza sistema sozialista aldarrikatu zuten ikasle abertzaleak. Enpresari handien menpeko hezkuntzak miseriara kondenatzen gaitu lelopean manifestazio egin zen Iruñan. Ikasle abertzaleak deituta. Gaur berriz Nafarro osoko 80 klaustrok babestutako greba eguna da hezkuntza publikoan. Goizean elkartaratze egin da Donezteben. 2 aste greba deialdi egin zuen hezkuntza publikoa hobetzeko oinarrizko aldarrikapenekin. Departamentuaren aldetik ez da negoziazio errealerako urratsik eman. Halere sumatu dute, hezkuntzako arduradunen artean ezin egona sektore mobilizatu baten aintzinean. Pasaden astean ikastetxe 120 asanbladatik gora egin dira, jada 60 ikastetxetako klaustroek babestu dituzte aldarrikapen hauek. Lan kargaren jaitsiera, ratioaren jaitsiera, langileen egonkortzea, erosahalmena berreskuratzea. Asko dira ere mobilizazioan hasi diren ikastetxeak goizean eguerdian edo patio garaian elkartaratzeak egin dira, aldarrikapenak eztabaidatu dira asanbladatan, eta guraso elkartei ere berri eman zaien neurri hauek eskola komunitate osoari eragiten baitie. Sektorean mobilizatuta dago eta argi daukate hezkuntza publikoaren kalitatea hobetzeko hartu duten jarrera. Horregatik dei egiten diete bai hezkuntza departamentuaren bai Nafarroko gobernuari aldarrikapen hauek entzun eta negoziazio neurri errealak mai gainera ekartzeko. Nafarroko hezkuntza arduradunen jarrera entzungorraren aurrean hezkuntza publikoko langilek ozenago oihukatuko dutela berretsi dute. Hezkuntza publikoa duintzeko greba egitea erabaki dute. Nafarroko Foru Ogasunaren hasierako kalkuluen arabera neurri fiskalen bidez 156 milioi euro aurreztuko dira Nafarroko zergadunentzat. Neurri hoien artean honako hauek aurkitzen dira. Likidazio oinarri orokorraren tarifaren 2ko deflaktazioa, gutxieneko personal eta familiarren 5% igoera gehi 100 euroko gehikuntza, 30.000 eurotik beherako errentak dituzten personentzat. Enpresa jardueraren etekin garbiaren 3ko kenkaria kuotan edo lan errentarako eta profesionalitarako kenkaria. Gainera datorren apirilaren 19an Ogasunak erakunde autonomoek elaboratutako aitorpen proposamenei dagozkien 105 milioi euroren itzulketari ekingo dio. Guztira Ogasunak 203.145 aitorpen proposamen elaboratu ditu goietatik, 136.454ek 167 zergandunaren aldeko emaitza bat dakarte. Hoiek dira datorren apirilaren 12tik ekainaren 23 bitartean garatzekotan den 2022 errentaren aitorpenaren aurkezpenerako aurreratu diren berrikuntza esanguratsunen arteko batzuk. 2022 errenta eta ondare aitortzeko kanpaina apirilaren 12tik ekainaren 23 artean gauzatuko da. Beraz, aste zainduaren ondoren, persona zergadunek renta.navarra.es webgunean aukera dute Nafarroko Foru Ogasunak elaboratutako proposamenak konsultatzeko eta halaber internet bidezko aitorpenen aurkezpenerako epea abian jarriko da. Iruñako herritarren arretarako bulego berriak apirilaren 26an irekiko ditu ateak herritarrei zerbitzu emateko. Horreaga etorbideko 11. zenbakian dago bulegoa eta erregistro orokorreko 2 lehiatilak
ordezkatuko ditu, duela 30 urtetik Nafarroko jauregiko atarian funtzionatu dutenak. Arreta eredu berria da, irisgarrigoa, hurbilagoa eta presentzialagoa. Apirilaren 26tik aintzinera arreta eskainiko du astelehenetik ostiralera 8:30tik ordu biterditera. Aldez aurretik hitzordu eskatuta. Bertzeak bertze, herritarrei internet bidezko izapideak egiten lagunduko zaie eta horretarako ordenagailu publikoak izango ditu. Halaber, erabiltzailei lagunduko dien nortasun digitala kudeatzen, ziurtagiri digitala eta klabe. Beharrezkoa baita administrazio publikoekin izapide jakin batzuk egiteko. Gainerako zerbitzuei dagokionez, bulegoak erregistro erakunde gisa jarduten du, Nafarroko gobernuaren izapide eta zerbitzuei buruzko aholkularitza eta informazioa ematen du. Hobetu daitezken iradokizunak, kexak eta arloak biltzen eta bideratzen ditu. Eta Nafarroko gobernuarekin izapideren bat egiteko beharrezkoak diren dokumentu pribatuen eta dokumentu publikoen kopiak konpulsatzen ditu. Diseinuari dagokionez azpimarratu behar da zoruaren zoladura gorriaren alde egin dela, herritarren sarbiderako alfombra gorri bat simulatzen duena. Iruñeko udalak 14 zumar ulmus minor landatu ditu, Azpilagaina auzoko zelai batean basoa sortzeko. Ezaugarri berezia badute, grafizioarekiko erresistentea dira. Gaur jarritakoak abenduaren erdialdetik martxoaren erdialdera arte luzatzen den zuhaitzak landatzeko urteko kanpainaren azken aleak dira. Aurten, Hirikoia auzo guztietan espezie askotako 575 ale bildu dira. Zumarroien berariazko kasuan, duela 30 urte baino gehiago, transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministeritzak hasi zuen ekimen bati lotzen zaio landaketa. Espainian espezie hori berreskuratzea zen helburua. 80ko hamarkadaren erdialdean, herrialde osoan bere presentzia murriztu zuen, gaixotasun horrek eragin handia izan baitzuen. Iruñan bakarrik kendu behar izan zituzten 700 zuhaiz baino gehiago onddoak erasan da. Izerdiak zeharkatzen dituen hodi kapilarrei erasotzen baitzien. Egurra 100 hil bihurtuz desintegratzeko edo hausteko arriskoa baitzuen eta istripuak eragin baitzitzakeen. 2021etik 2023 bitartean ministeritzaren doaintzari esker, Milagrosan Iturraman eta Etxabakoitzen olmo komun ulmus minor espezieko zuhaitzak landatu dira berriro. Zumarra asko erabiltzen da hiri eremuan autoktonoa delako, hiri ingurunera ondo egokitzen delako, azkar hazten delako eta tamaina ertainekoa delako. Kaletara itzultzea gainera hiriko biodibertsitateari egindako ekarpena da. Azpilagaina hegoaldea urbanizatzeko bigarren faseko obrak udaberri honetan hastea aurreikusten da. Hirigintza gerentziak aztertuko du inguruan hainbat jarduera garatzeko kontratuaren esleipena. Excavaciones Ferminoses enpresak egingo ditu obrak 1.130.281 euroko aurrekontuarekin. Lizitazioa preziori dagokionez 16,2ko jaitsiera izango da eta 7 hilabeteko epea dauka obrak egiteko. Aurreikusitako jarduketaren barruan zirkulazioaren 2 noranzkoak eta 2 aldeetako lineako aparkalekuak izango dituen bide bat sortuko da. Zaragozako etorbidearekin lotuko dena eta Maria Abrego kalearen paraleloan joango dena. Gainera, Zaragoza etorbidearekin lotura urbanizatuko da, Sadar kalearekin bat egiten duen biribilgunetik dagoen espaloaiari jarraipen emanez. Halaber lanak aprobetxatuko dira zona urbanizatzeko behar ziren zerbitzu hornidura eta horniduretarako behar ziren azpiegiturak egiteko. Ordoki industrialdean arizkunen dagoen Mugarki kirolguneak gimnasioa, taberna eta aisialdirako gunea inauguratu ditu. Instalazioiek urritik martxan dagoen rokodromoari gehitu behar zaizkio eta dagoeneko 100 kirolarik eta eskalada zale gozatu dute. Irekiera ekitaldian nobedade guztiak aurkeztu diren eta persona animatuenek hortarako prestatutako masterclassez gozatzeko aukera izan zuten. Dantzumba, zikloa, indarra eta crossfit. Gainera ekitaldia DJ Piek musikak animatu zuen eta eskalada lehiaketa batekin amaitu zen.
Gimnasioaren eraikinaren azalera osoak 800 metro karratu hartzen ditu, horietatik 500 kirola egiteko eta gainerakoak fisioterapiako, nutrizioko, aldakeletako, tabernako eta terrazako konsultetarako. Mugarkiko instalazioak Baztango ordoki industrialdeko nabe guztiz berritu hartzen dute. Mugatik gertu dagoenez, sustatzaileek publiko frantses ere erakarri nahi dute. Arduradunei Mugarki topagune bihurtzea gustatuko litzaioke eta Baztango eta inguruko biztanleen bizi kalitatea hobetzen laguntzea ere. Inaugurazioaren ondoren instalazioak 3 eguneko ateak eskaintzen dizkio publikoari. Martxoa bata, gimnasio irekita egonda publiko guztientzat eta martxoaren 3, 4 eta 5 hainbat jarduera eskainiko dira plaza mugatuekin. Mugarkiren webgunean edo aplikazioan izen eman ondoren. Aipatu ere, Mugarki proiektuak 75 urtetik gorakoentzako jarduera fisikoko programa bat ere garatzen ari dela, datozen hilabetetan martxan jarriko den bizi kalitatea hobetzeko helburuarekin. Bueno, gaur inauguratzen dugu hemen Mugarki. Mugarki da proiektu zabal bat, azkenen alderdi deportibo bat baino gehiago nahi dugu lortu hemen, ez? Alde batetik, eskuinko aldean hor ikusten duzun bezala bada rokodromo bat, nire atzeko aldean badu gimnasio bat, baino etorkizunerako nahiko ginuke, edatu pixken bat gehiago proiektu hau. Azkenean ikusten dugu badugula bide bat egiten alduguna turismo aktiboan, gero bertzealde ere gorputza honentasunen dako ere sartu behar dugu hemen gure alderdian ere bai bi konsulta bat, dietista bat eta bertzea berriz fisioterapeuta bat. Eta gero, aigara lantzen talde bat ere bai, Mugarki parte hartzen duena, edatzeko ere pixkat gure alderdi eta egiteko aktibidadeak ere kanpoan, ez? Natura izugarri polita dugu hemen, eta natura respetatuz nahi ditugu bertze aktibidadeak ere sortu gure inguruntan. Zerran beharko nikenik, azkenean anima dezatela dena gure alderdi hau ezagutzerat, eta merezi dula pixkat gorputza zaintzea, eta gorputza eta anima biek elkar diela pixkat kirola egiten dugulai. Baztango udalak eta Zedernagara lurrek antolatu dute udaberriko feria Elizondon apirilaren 14-rako. Goizeko 10etan hasiko da egitaraua Hazienda feriarekin, merkatuko plazen eta 23. ahari lehiaketa ospatuko da urten. Ordu eta toki berean artisauen eta bertako produktuen azoka ere eginen dute ekoizleek. 11etan txistulariak izanen dira eta 11:30 ordu 1:30 aurrendako tailerrak. 12etan Baztango dantzari txikien emanaldia izanen da eta 12 eta 4 urteko ardi-gasnaren mozketa ekitaldia abiatuko da. 12:30 bertako produktuen dastaketa egiteko aukera izanen da eta egitaraua bukatzeko lehiaketako sari banaketa eginen da ordu 1 aldera.